Julen Mahariaga. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Mi esker. Etaren sortzaileetakoa. Bai. Bat, bai. Bat. Julen Mahariaga jaunarekin hitz egingo dugu, zalantzarik gabe, eta gaur gurekin tertulian, solasean, Josune Barrena, arratsaldeon. Arratsaldeon. Jon Iñaki Lasa, arratsaldeon. Gari Garaialde, arratsaldeon. Eta Mikel Aramendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Julen Mahariaga, egiari zor liburua idatzi duzu. Bai. Segula damutu zaizu eta sortu izanaz. Nola, hori. Damutu zaizu eta sortu izanaz. Ez. Ni ustez, memento hartan beharrezkoa zen. Eta... Egu ez baina izan beste batzuk egingo zuten kontu horia. Beharrezkoa zuen. Bueno, hori da nire impresioa eta gure. Nire ustea. Orain ez aldago hor xamarra hori esatea. Gaur egun dagoen giroarekin eta hori guztia eta azken urte hauek izan direnarekin eta hori. Bueno, gauza bakoitza bere lekuan eta bere garaian ipini behar, ez? Hori ja, berez, prinsipio. Ez baita bat ere mila beratzen berrogeita hamabiko Euskal Herria eta gaurkoa. Gauza initz aldatu dira, odondikona, eta guztiz, nire ustez, okerra izateke, gaurko ikusmeraz, ordungo zera egoera epaitzea. Eta alderantziz. Eta zergatik animatu zara orain, eta ez lehenago liburu hau idaztera? Hori baita... Ez dakizuen ez, baina horrein dela 8 urte, Kataluniako lagun batek, laguna eta lagun hona gainera, egin zuen liburu bat ditaz eta deitzen zion izena, lehenik nire izena, eta gero ema zuen de las armas a la palabra. De las armas a la palabra, ema zion gero izena. Eta, bueno, gauza pila bat kontatzen ditu, baina batzuek ez ziren ongi nola aran agertu, edo agertu hori da, ez gaizki agertu edo, baizik eta agertu ez, gaizki ez da ez ondo. Eta, geratu zitzaidan, gogo bat, untaz edartaz eta beste gauza bat, gero azkena, eranen dut, Ez erran izana. Eta gaizki geratu nintzen. Eta derako azken kontu hori. Gainera, dana zen, liburu hori agertzeko zen bi hizkuntzaz. Katalaneraz eta erderaz, espainieraz. Eta azken finean, ez dakit ni zer demontrez gertatu zen egin artean. Azarretu edo horako zerbait. Soilik, erderaz, espainieraz, agertu zen, eta ez katalaneraz. Bueno, dena den, hori bazen, xetasun bat, nire bat duntzu, baina, ni geratu nintzen gaizki hizkuntzaren aldetik, osea... Ez zinen gustora geratu. Bai. Hizkuntza gatik. Bai, behingoz, horlako gauza bat, garrantzitsua eta sakona, ez da. Eta ezin nire izkuntzaz hori dana ematea, geratu zitzaidan, bueno, ez dakit. Eta hori izan da, azken finean, lehen errazoia, berriz ere. Egiari zor, Euskaraz idatzita dago, Julen Mahariagak eta sortzaile izan dakoak, historia asko daude, errepaso azkar-azkar egiten badugu, zergatik sortu zenuten eta? Badak ez gure lehen helburua izan zen behin, hau dara eta bertzea dara eta, eta hori diot, ez luzei ezaiteko, gure zera, soberania eta gure nahia eta gure nahi duzun guztia galdu genuen. Eta galdu genuen batez ere independentzia. Eta etaren lehen helburua izan zen, berrezkura dezagun independentzia hori. Ala edola, zera. Eta gure plan esan da, lehen fasea kulturala, gero bigarrena
politikoa eta soilik azkena beste biak ongi joan ezkeroz, ba, militarra izatana nahi baduzu. Historia luzea, zuk gainera asko sofritu izan duzu, kartzelan egon zinen, gainera, eta hor baude anekdota asko, Josu Urrutiko txearekin izan zen duen gora bera. Ez zineten ondo etortzen? Ez zen gizunkillo. Nahi baduzu, xetasun gehiago, baina... Xetasun gehiago liburuan. Baina, eozen kasutan, Julen Marega, noiz hasi zen zure ustez eta txarra izaten? En mila behatzeron talarrok eta bi, iru, lau, bost hor, zera. Amarkada hortan hasi zen kontua. Gauza batzuk, hau ez da ongi. Hau ez da ongi. Guk esate bat erako lehen kontua hori egiterakoan, izan zen, beti, eta hori, zer nahi izan, kulturala edo politikoa edo areago militara izan ezkeroz, ukan behar zuen buru bat, eta buru hori politikoa beti. Eta beste guzia, batez ere militara, egon behar zen beti bestearen pean. Eta hasi ziren zon bai gauzak, nire ustez, nire uste apalez, ongi etzirenak, eta orduan protestak hasi nintzen, noski, aztaperean protesta horik danak isi eziren, etxe barnean. Gutikak, kasorik ez, eta filian goraino heldu, eta egun batez, Txomin, famatua etorri zain, gara, Julen, zon bai gauzak erran gutaz, eta idatzi, eta hori zen nire beti, nire oitura, ez da? Ez soilik erran hori apustu bat edo oso erreza izaiten da. Bezik eta gero hori mantendu idatziz. Eta erran eta gero idatziz epintzen dituen. Eta orduan, eurek noski, orduan zuzendaritzak hori irakurri izan dut. Eta egin godugu unbirgura bat. Etorriko haizi, egun batez, eta gu guraletik, eta zuzendaritzaren izenean, iru etorriko gara. Beraz, iru eta nireu, lau bien. Kotua izan zen, joelen posible zaizu hemengo angelu Baionan, Miarritzen, leku txortan hori, nunbait etxe, konfianzasko etxe bat topatu eta gure, bai, nire kontu, etxe bat topatu, eta hasi ginen bilkura sortziko, goizeko sortzidetan, gutxi hora bera, eta ilun arte, ez dakit, zazpirak edo, zazpitea diakarta, loko, zagoait, egon, bueno, hor, agertu da, mila gauza, ez dakit, Ez tabai da izan zen duten. Bai, nahi balen mozuzu, galde, zera hontaz edortaz, eta zer zen. Bai, seguro asko tertuliak ere galdetu nahiko dizute. Barka, baina orzen janiki inziente serio bat zera, terrena egin. Hor, deno respetatu genuen, arek, zera, momentua zen hitz egiteko, beste guziak, isilik eta respetuz, eta utzi zuen nahi duzuna, eta urrengoa gauza bera, eta heldu zen terrenak kontu da, eta arek izan zen, errespetu hori ukan ez zuen bakarra. Ja. Eta berak ze pentsatuko duzutaz? Zer pentsatu? Bai, Josu Urrutiko txak. Ez da kiet, horrein goz? Bai. Ez da kiet. Euskalo. Ja. Eta bukatua da, gaur egun? Ni ustez bai. Bai. Ze falta da? Armak entregatu berrituetak, edo... Bai, baina hortaz, ni... Badu nire... Zure pentsamentua edo zure... Hori da, hori da. Zure gogoeta, ez da? Bai. Bada hor, noski... Nire ustez, ia, azken faseko kontua eta menturaz importanteena edo, derako iskiloak edo armak edo hori entregatzea. Nola, galdetzen dute jendeak eta, nola, behira, nik erantzuten dut,
nahi duzun moduan, bainan, otoi, ez Madriari eta ez Pariseri, gure zera, eman, arma horiek. Nahi baduzue, eta posible da, eta ez dago bat ere, zera, oztoporik olako zerbait egiteko, nazioarteko batzorde bat izendatuko dugu denon artean, nahi baduzue Europako genean, edo onuko zera gorago zenean, ez da genean, eta baina sekulan ez arma horiek Parisei edo Madrilei. Madrilega jauna, baina omen irudiak ikusten ari gara, ez? Etak arma batzuk erakutsi zitueneko irudiak, BBC hartu zituen irudia hauek, eta Manikalingan jauna izan zen horren buru gainera. Baina eurek arazo asko izan dituzte, ze gero justiziaren aurrera joan behar izan zuten. Bai, bi lekutan, gainera. Bai, Espainiako justiziak, baita Frantziako justiziak ere, ez? Eta armak entregatzeko edo armak erakusteko, pentsaturik gehienak Frantzian egon litezkeela, zailtasuna izango dute. Justiziak ezpadu laguntzen. Bai, eta? Ja. Bueno, ez da, usteet. Ni ustez, nori eman hori ez dute erabaki. Eta hori da, ni gertatu baino lehen, erreten bestakit. Eta galdatu ezkero zuk edo nork, ez da, zer gaitik Madri edo Paris egi eztean, duintasunez, zorik duintasunez. Mende, ukan dugu etxain nagusia Madril eta Espainia, eta orainik, ikusten dugu denok, ez da? Zer egiten Euskalduna aldetik, zer nahi egiten dari gara kontuak bukatzeko eta behar den moduan, eta zera bi aldetan, eta ikusten dugu zein den espainolen zera, erreazio edo, ez dute, ez soilik, deus egiten baizik eta kontra egiten dute. Kontra egiten duten, ia saboteatzen duten hori, eta nik uste dut Espainia eta Parisik ere, bai? Ba, pozpozik egon gori zateke, sekulan santan, haulako kontroletik eskapatzen den eta zera komando batek haulako, ez dakinik, haulako aztokeri bat egin, norbait hil edo, hori horretik dinot ez da posibili duintasunez doidoia gure txaiari guk genuen edo genituen armak zera ematea ez Parisi eta ez oso erreza da hori errandoikoa Jule Marega, biktimei etaren biktimei zer esango zenieke, eureke euretako askok eta askok eskatzen dute, barkamena eskatzea. Guk ere. Guk ez eta, kontuz, Euskal Herriak. Ni hortaz oso argoen izango duke. Zein sartu zen, eta dago, oraindik, zeinen etxetan. Gu Euskaldunak sartu ginen Euskal, zera Espainian edo Frantzian. Ez da, euren kontuak zera egiten edo oztopatzen edo etxekoak zera iztaket hau edo bestia zera egiten eta edo eurek, frantxezek eta batez ere Espainiak, espainolek sartu gure etxean. Beraz, barkamena eta eskuzamenduak eta hori eskatu behar dituen lehena espainolek ezan behar dira. Eta gero nahi baduzu posible da gure aldetik, bueno, behira, ezautu duzu, nik guk etaren izenean eman dezagun batek, erraten diola, bueno, guk ere ezautzen dugu gure gerra biziki latza eta gogorra eta hori izan dela, eta guk ere sufri alaze egin dugula zonbait jende Espainian, eta bueno, hortaz ere, ba, zera, barkamena eskatzen dugu, baina lehenik heiek eta gero guk. Ez alderantziz. Bai, nik pare bat galdera ditute Julen.
Barkatu. Bata da, 80garren hamarkadan oso kritiko agertu zinen, edo hortik aurrera egon zara erakunde armatuarekin, zuk sortutako erakunde armatu horrekin. Erakunde armatua esan beharko genuke, ala hortik aurrera talde terrorista bihurtu zen. Hori bat da. Eta bigarrena... Ez dut hori azkena... Erakunde armatu, ala talde terrorista bihurtu zen erakunde armatu hori, 80garren hamarkadatik aurrera. Aurrera. Bai, zeitez. De facto nik errego duke. Hori zen nire kritika. Zure kritika berezia hori zen. Eta bigarrena da, esan duzu edo nonbait irakurri dut, beldur zarela agian batzuek zer esan edo zer pentsatuko duten liburua irakurtzerakoan. Noren beldur zara edo zeren beldur? Ez dut uste nikolakorik. Ez irakurri dudan. Hori argitaratu da. Liburu argitaratu izanak beldurrik sortu dizu? Ez. Baina bere garaian eta utzi zenuenean eta kritiko izan zinenean, orduan pasatzen duen beldurra. Momenturen batean. Begira, gauzak argi eta garbi jarraiteko. Beldurra zen interpretazio txar baten gandik, norbaitek ordena eman, olako astokeria bat egiteko niren kontra. Interpretazio kontua zen. Norbaite pentsatu zuen, zu traidore bat zinela? Seguraski. Seguraski. Ezaitez, honek egin zuena presondegian, Pariseko presondegian, izan zen hori. Beste hitz batez, deitu ninduen bat. Ez hitzez, ez hitzez, traidore zara, baina bai, uste, hitzez, uste dugu, zure etxeko kontua, ez da bat ere argi, hori guztiz molagon iunpean dago, ez da ondik argi guztien, eta uste baitugu konponketa bat egin duzuela etxailarekin. Hori eta traidore daitza, ez dakite... Hori Josu Urrutiko etxeak esan zizun, kartzelan, eta ziega berean edo gela berean jarri zintuztenean, ez da? Horren aurretik zenuen alaba galdua? Bai. Istripu lazgarri batean, txeko piztinan alaba galdua zenuen. Eta liburuan kontatzen duzunez, bigarren aldiz zeure buruaz beste egiteko tentazio. Edo burutazioa, ez dakit tentazioa, baina izan zenuen. Bai. Ja. Bai zen jasan ezinezkoa, ezigarria zen, tira, bona, oso luzea alizatik eran, zietasunetan sartu eta hota bestia. Zuetariko aurlako agripen bat nahi baldin badu untazio hartaz, nahi horretarako nago hemen. Horreteko, baina esate bat arreko, nik garrantzizua topatzen dut delako interpretazio hortaz, ni etar baten, banegian etarra zela, beti, eta ez kritiko, eta ez nibezela, niñote, eta gauza bat, badiat, ni mezu bat hartu dut, jaso dut etaren gandik, eta noren eskutek, etxiarregin etxetik, etxetik ez, eskutatik, eman zioten, eta garek, egun batez, julen atorrezen, badiat zerbait, errangabe telefono zer zen, zerbait irientzako, eta joan haren gana, eta kontua hori zen. Etzen bat ere, zenta sekulan zantan, horren arte, ez dut erantzun ikukan nire kritika zetarean. Sekulan zantan, ez geroago, ez. Eta orduan, pentsatzen nuen, holako erantzun bezalako bat zera, eta eta arek, delako militante hori, ez zuen deus, edo ez zuen, bai, deus egin nahi. Zeren eta, haren dako, ni, zera, kampos, bere ikusmoldeaz kampo nengoan, nintzen nianik, zera, militantea, eta orduan, eruditu zitzaion, ez zuela bat ere, horako transmisio bat egiten, ez da?
Eta hor geratu nintzen, noski, hori trasladatu gabe, jakinarazi gabe, etari. Eta hor, noski, sartu zitzaidan, delako, baina, ez badute, olako erantzun bat niren gandik hortaz, eta nire ustez oso gauza zeiosa baitzen, ez da? Ba, ni beti etan banintz, egingo nuke hau eta bestea, hori ez da posible. Eta hor zen, beldurra hortik etorri zen, zon baite hilabetez. Alegia, zuri leporatu zizutena, aitz gutxita ondo esaten dudan, etxaiarekin edo, izketan jardutea eta negoziatzen jardutea. Nire eskatasuna askatu. Bai, etzizuten traidore itzezitzesan, baina hori bai, zuk azalpenak eman zenituen, eta azalpen horiek etziren etaren zuzendaritzaren gana iritsi, hori da zure zera. Eta orduan, sentitu zen nuen, behar bada zerbait gertazitekela. Joi esei pasazitzaiona, adibidez? Ez. Tiatu uste, zenta... Ez, ba. Ez, txiripaz, egun hartan. Bai. Txomen eta joioz egon zinean elgarrekin, txiripaz, ala dea kontuak ez da, ni hango miaritzeko etxe batean nengoen. Etxe berean, ni gauza bat egiten eta besteak beste zara, dezu ikusteko. Eta gero, hor, aztean behin etxe hortan, zera, biltzen ginen dozena bat lagun, eta aspalditik, bazkatzean, elgarrekin bazkatzeko. Eta kafean ginen, kafe aldian edo, zera, agertu zitzaigun joioz. Joioz eta niniarekin. Eta hortik ez dakit zenbat bere senarra ere bai. Senarra... Aha, bai. Bueno, eta beraz gero jakin nuen, jakin nuen elgarreken egon zirala, jakin nuen gutxi horabera zer zen baten errana eta bestearen erantzuna. Eta, bueno, esate baterako, honek txomin erran zuen joie, problema igabe, horrein Mexikotik etorri zara, bazoaz nahi izan ezkeroz, Parizera, Sorbonara, zientziazpo edo zientza politikoak edo. Ikastera edo. Bai. Eta gure gain. Eta egin gain. Eta pagatzu. Eta etxea, eta dana. Eta ordainez ez joan zera, beste aldera. Eta azken finean, joaitekotan, ez deus erran gutaz edo gure aferezak. Bueno, kontua da gero zoritxarrez dadakigu, nola amaitu zen txominen egun batez harrapatu zuten, zera etxaiak harrapatu zuten, preso hartu, eta ez zuen gehiago ikusi zera, joioz eta beste batzuk. Eta mik neuk, ez dut neuz, neur hor implikatzen edo nik uste dut, txomin bizirik egon bat zen, orduan, ez zen hori gertatuko. Ne ustez, baina tira. Joi esatzutela hilko, txomin iturbe bizirik badela. Bai, ne ustez bai.